Ene ba. Bota ditu, haizu. Ene ba, dagoeneko euskal antzokirik onenetan. Bueno, euskal antzokietan. Denak dira honak. Gutxi gora bera, grosso modo ze kontatzen du, Lasku, obra honek. Laskuri pregunta biozu hori. Bueno, alazne, Galdera zaila Laskurentzat. Bueno, norbaitek erantzun nahi du. Denon artean, venga, osatuko duzu horrela spoilerrik egin gabe beti ere. Sinopsis. Hori. Ba, nik ez dotingo. Sinopsisak etxen oso txarra naiz. Alazne, aukera hona da. Ba, familia arteko, lagun arteko afari bat da. Bai. Ados? Bibikote eta familian lagun bat. Lagun bat. Eta hor gaizku lertu bat zerbait sortzen da, eta horrek... Jarraitu behar Alazne oso ondo. Eta orduan... Nun utzi gaizku lerturen bat dago, eta... Eta orduan, gaizku lertu horrek eragingo du familiakide bakoitzaren bere barneko gauza itxusi guztiak azalaratzea Eta ezin da spoilerrek egin. Ya está, listo, horrekin. Egina, sinopsis korala. Egia hor, badagoela ari bat edo hori guztia josten duena, eta da, jaioko den ume baten izena, erabaki beharra dagoela. Ez dakit orain arte zuen inguruan horrelako polemikarik edo bizizan duzuen, izenaren inguruan. Hombre, ez terreza izaten izenak asmatzia, ez? Familia ikutzen duzunean luze juten da batzutan, ez? Lehen bentsat, santuan egunero izenero jartzen, baina gaur egunez. Edo amapunte edo aitapuntearena. Gero euskaltzaindiak onartu beharra daukan, eskago mutila dan. Registroak eta... Gero aitaina arrebak eta kanpotarra bali maituzu, ez ditzuzu TZ-asko garriko. Claro. Badago salsa. Problematikoak. Ez dugu daukazue, zuen familian inguruan horrela pixkat auzo lotxa edo eragiten dizuen izen inkomodorik, izen berezirik, kuriosorik ezagik, ba? Hombre, hemen ez dut esango igual. Esan bai edo, ez? Nahi txikitan, ia Abigail deitu ziaten. Nola? Ia. Abigail zan aukera bat. Abigail? Azkenean, nire ama Milagros deitzen danez, nire amona ebai, Alazne Milagros da baitere Baita ere? gazteleraz. Zuri asko gustatuko zaizu, beraz. Alazne Milagros da. Bai. Mirari ere bai. Hori ez nekin. Txoin, personalki zuen izenak gustatzen zaizkizue? Bai. Oitu gaiz. Ja, hombre, ikasi duzu bizitz. Jose Cruz? Bueno, hau ipinitakoa da, eta respetuz onartu dentuzu, gustatu ez dakit. Bueno, bai. Bueno, ez diazu niri galdetu, baina nik esateko, umetan izan nuen, nik konflikto txiki bat nire. Zergatik, Antxon? Bueno, Antxon izena nuelako orduan ere. Joaten izten igual medikutara, eta Antxon eta anaia zarrak parre. Gaizki esan du, eta oporretara Juan Jakara, eta izenak eta Julen eta Antxon. Nola? Bai. Hombre, nire kasuan egia Eta bada zama bat, momentu batzutan. Jose Cruz ditu beharrean eozer deitzen ziatek. Bai, normala ez, Juan Cruz asko sogikoa da ere. Bai. Eta, bueno, bolakoak asko pasatik. Gero, Goenkaleko Carlos Zela eta Juan Carlos. Nastu ia kontzeptua. Eozer deitzen ziatek, egiak. Egin duzu probarik ez dakit Facebooken Jose Cruz jarri eta ea zemazareten, Jose Cruzen komunitatea Bazkari bat egiteko. Etzinkat, asko ez gaituk, baina gaitukenak onak, Zurekin segida, Jose Cruz, zu izango zara, noski beti ere fikzioan diot, jaioko den aurraren aita. Hori uste da behintzat. Nolakoa da zure personaia? Nolakoa da, Gomina daukazu, iruditan ikusten ari gara. Zer? Gomina daukazu. Bai. Zer okatalan? Gomina. Koño, hori, bai. Trajea. Hortzi ikusten duzuen tipo hori, ez da, inmobiliarea badauka, ekonomikoki solventzia da, manejatzen du. Baina, orokorrean, nik uste familia honetan, maila, ez beste ekonomikoa baita ere, baina ekonomiko, sozial eta kultural pixkat altua da, ez da? Haude, irakaslea da unibertsitatean, ez dakizeta dana, maila horretan mugitzen gara. Eta maila horretan, pixkat nire personaje eta bera ere da... Asierrena oso polita da. Bai, tromboi jole bada. Baina nongo tromboi jolea? Orkesta sinfonikokoa. Kontu. Bueno, adargotzaile profesionala. Errespetua txarangai, Txaranga batekoa. Prestatu behar izan duzu horrela... Bai, bueno, egia esan 6 hilabete pasan ditune tromboia ikasten hemen, orkestra sinfonikoakin. Egoitzan bertan. Azkenien txirulela eman ziot. Papera prestatzen. Funda oso ondo paseatzen duzu behintzat. Tromboiaren funda oso ondo paseatzen.
Ondo gelditzen zaizu. Proizia. Mikel, zuzara? Tromboia, ondo gehatzen zaio. Oso ondo. Ez da gauzu beste buruan, eska. Baina fundakin beti tromboia mesedez. Funda importa. Bai, hori pekatua da, baina behin galdetzen hasi ezkero. Bete, behira, ama, alaznezuk amaren papera egiten ez du, eh? Ordunaldia berari askoa izan da, edota futboleko penalti modukoa izan da. Uste bilatua izan dela. Bilatua, oso ondo, jauna zuekin. Eta pazientzia ere, bai. Bai. Mikel, zuzara koñatua, Bai, ezta? bai hori da. Irakaslea. Bere arrebian gizona. Erronbodun jertxe bat daukazu mangari gabe horrek asko esan nahi du. Bai. Irakasle... Plantakoa, ez da? Inglesesko irakaslea ematen da. Nolakoa da zure papera? Gutxo gara, Mikel. Ba, ez dut gehiagik pentsau, Nahiko hone antzeko uste dodala. Bai? Ez da gehiagi urruntzen horrela... Ez da asko urruntzen, Jare oso jakituna da. Bai, jakituna da, Horregatik, batez ere. Nire aldian jakituna da, bai. Izen asko ikasi behar izan omen dituzu. Bai, izen batzuk ikasi behar izan dituta. Ni oso txarra naiz. Izenak ikasi. Begira, terapia. Bai, bueno, alegintzen, asmatzen da. Hau guztia sartuko bagenu Thermomix batean, honelako zerbait aterako litzateke gutxo gara bera. Ene bat. Mateo, edo Lucas. Iraitz, Iban. Simon, Blas. Jose. Eman pista txiki bat. Venga, pista bat. Bueno, vale. Atik azten da. Asier. Adrián. Ander, Andoni. Aimar, Ayur. a ber, ze ardokin hasi nahi duzue? Vega Sicilia, a la Don Simón Gourmet.